Oraingo honetan ikusiko dugu lanbide heziketa nola antolatuta dagoen. Ikusten duzuen moduan lanbide heziketak aukera ugariak ematen ditu, ikasketetan jarraitzeko edo irtera profesional bat izateko. Azkenean gizartean aurrera egiteko. Lanbide heziketak 22 arlo baino gehiago daude. Eta arlo hauetan oinarrizko lanbide heziketa, erdi mailako heziketa zikloak edo goi mailako heziketa zikloak egin dezakegu. Horrez gain, espezializazioak ere egin ditzakegu. Gaur egungo lanbide heziketa duala da guztiz. Eta dual hori Erasmusen ere egin dezakegu. Aurrera egiteko aukera asko ematen du. Behin goi mailako heziketa ziklo bat eginda ere unibertsitatera joan gaitezke. DBH izan gabe, hasierako lanbide heziketa egin dezakegu. Bakarrik DBH izan gabe. DBH badaukagu edo hasierako lanbide heziketa, erdi mailako heziketa ziklo bat egin dezakegu. Erdi mailako zikloa eginda gero, espezializazio bat egin dezakegu, erdi mailako espezializazioa. Erdi mailatik edo batxilergotik, goi mailako heziketa ziklo bat egin dezakegu. Goi mailako heziketa zikloan goi teknikari izango gara. Hemendik edo ona, unibertsitatetik ere badator jendea. Behin hori eginda, goi mailako espezializazio bat ere egin dezakegu. Edo nola ez, unibertsitatera joan. Ikastetxean, ordu dexente pasatzen dugu 2 urte hauetan. Gutxi gora bera 75%. Baina lantokian ere, duala egiten 135% ere pasatzen dugu. Horrek lan munduko sarrera ematen digu. Inungo titulazio gabe badator baton bat sarbide froga bitartez egin dezake erdi mailako heziketa ziklo bat, erdi mailako sarbide froga egiten badu, edo goi mailako heziketa ziklo bat, sarbide froga goi mailako egiten badu. Ikusten duzue, hasierako lanbide heziketak eskaintzen duena da teknikari profesional baten titulua. Erdi mailako heziketa zikloak eskaintzen duena da teknikari titulua, eta goi mailako heziketa zikloak goi teknikaria. Espezializazioa egiten baduzu, espezialista bihurtuko zara. Ez hori bakarrik, zertifikatu profesionalak ere badaude. Hau da, zatika ikasteko moduan lanbide heziketako heziketa ziklo bat. Ikusten duzu aukerak ugariak direla lanbide heziketan. Beraz, aprobetxatu eta aurrera.